Helduek euskara ikasi ahal izatea Nafarroa osoan bermatu beharreko eskubidea da, hori legez aitortua dago eta euskara bidearen konpromisoa testuinguru horretan biltzen da. Gure erkidego osoan eskubide hori bermatzeko beharrezkoak diren neurriak hartuz. Alde batetik, eskaintza publikoaren gehitzea, gizarte ekimeneko euskaltegien ekimen aipagarriari lagunduz eta bestetik euskara ikasten dutenei diru laguntzak eskainiz. Orain aipatuko ditut Nafarroko gobernuak arlo honeta banatzen dituen laguntzak zeintzuk diren. Alde batetik, euskara ikasten duten ikaslentzako beka deialdi bat antolatzen dugu. Beka deialdi hori argitaratua dago 2019-2020 ikasturteari begira, 150.000 euro banatzen dira, eta eskaerak aurkezteko epea urriaren batean hasiko da eta urriaren 31an amaituko da. Beste alde batetik, bigarren deialdi bat ere antolatzen dugu, kasu honetan euskaltegientzako deialdia da, gizarte ekimeneko euskaltegiei zuzendua. Guztira 900.000 euro banatuko dira 2019 eta 2020 ikasturterako, eta deialdi hori gaur bertan argitaratu da aldizkari ofizialean. Dena den, datuak arlo ekonomikora ez mugatzeko, interesgarri iruditzen zait zuei aipatzea zer bilakaera gertatu den azken 2 urtetan helduen euskalduntzeko matrikulazioan. 2017-18 ikasturtean 5.931 ikasle matrikulatu ziren, eta 2018an, 2018-19an 6.358 ikasle matrikulatu ziren. Horrek esan nahi du, porzentualki 6 puntu baino gehiagoko igoera gertatu dela.